hamarkadetan sustatu den hiri ereduak batez ere sortu ditu gune monofunzionalak eta kalea ulertu du pasozko leku bat bezala. Horrek zaildu egiten du eguneroko zaintza lanak kateatzea denbora gehiago behar delako leku batetik bestera joateko. Eta horrez gain, normalean izaten dira guneak ez direnak seguru pertsibitzen ordu batzuetan bakarrik erabiltzen direlako. Hirigune biziak eta elkar zaintza ahalbidetzen dutenak sustatzeko, garrantzitsua da pertsonen joan etorria bermatzea, erabilera ezberdinak hurbil kokatuz eta oinezkoentzat ondo konektatuz, harremantzeko guneak sortzea elkar zaintza sareak indartzeko, eta herritarren parte hartzea eta bereziki emakumeena ahalbidetzeko kanalak sortzea bereiek direlako adituak egunerokotasunean. Itxaso Larramendi naiz, arkitektoa eta berdintasunean aditua tipiko kooperatiban.